Arratsaldeon. Nik Mikel Ibargurenen bi olerki irakurriko ditut, hemen gauak lau ertz ditu poemariotik hartutakoak. Liburu hau kartzela idatzi bazuen ere, beste bi liburu ere eman ditu argitara, azkena zorionez askatasunean idatzitakoa, orain zesto arrauzi burun bizi bai da. Eta hau dira poemak. Bizitza honek lau ertz ditu. Lau ertz ditu ene pentsamenduak ere, eta denboraren diktadurak, geroaren aldabak apurtu dituelarik, zure ametsaren sabelean bizi nahi nuke, gauleenaren abaraska batean bezala. Astunak dira hitzezko katebegiok, eta eneatz joriak oiu egiten dizu. Ez da izanen oltar gehiagorik. Mindu ene garrasi geunak, eta egun sentiurratu berriak, gau iluna zauritu du. Leio burdina erdoilduek, ene sentimenduak atzamarkatu dituzte, eta jada ez gara atzo bezalakoak. Hemen gauak lau ertz ditu. Arrizkoak dira eleak, alambrezkoak etorkizunak, eta maitasunak gutun baten forma hartzen du. Gizakia, bere itzalaren bila doan leio burdinari gabea da. Hemen askatasuna ditare baten barruan kabitzen da. Esperantza urrunean erdikusten den bandera arrotza da. Eta meteorologoek iragartzen duten eguraldi on hori ez da ona iristen.